aurretik eta Erne itsasoko epaileak astindu du beraz bere bandera eta hortxe ditugu labontziak. Lehen kaletik Orio B, Oriotarren bigarren trainerua. Bigarrenetik Deustu, hirugarrenetik Hondarribia B. Eta laugarren kaletik Donostiarra. Hasi dira eta Orio eta Hondarribia pixka bat aurreraturi, segundo bat. Hasierako txampa honetan, gero Donostiarra eta Deustu. Hemen dira Oriotarra, Jose Luis Agirre, prestatzaile lanetan. Eta Joseba Ostolaza, patroi lanetan. Hortxe dira Orioko mutilak. Posik izango dira. Lehen trainerua Espainiako txapelketan finalerako sailkatu dela jakin eta gero gogoratu ikusentzule emanaldiaren hasieran eman dugun datu hori. Pedreñan gaur Espainiako txapelketaren sailkatze zaioan Kaiku, Castro, Orio eta Tiran izan dira sailkatutakoak. Eunenekoek eta segundutxo batek kanpoan utzi dute Kantabriaren ordezkaritzarik zendoena, Astillero eta Pedreña kanpoan. Castro izango da beraz, bihar Pedreñan Kantabriaren ordezkari bakarra final handi horretan. Kontsolaziozko saioan izango dira Astillero, Pedreña, Hondarribia eta Amegrobe, hori bihar Euskal Telebistaz izango duzue. Kontsolazio txanda, emakumeen federazio saria eta gizon... Eta hemen ere diferentzia txikia baserri hasiera honetan, 2 minutu terdi lanean hasi diren ezkeroztik eta 3 segundotan ditugu lau traineruak. Bai, lehenengo kaletikan Orio denbora honena egiten oraingoz, Donostiarra parean, Hondarribia zertxo bat segundo bat bi atzeago eta Deusto lau hauetan. Handian izango, beraz txanda horretan bi gorputzaldi baserri, horrek eragina duelako, egunero elkarrekin aldagelan izango dira eta horrek beti du eragina, ez da estropadara atarian albiste hori jakitea, batzuentzat lagungarri da, beste batzuentzat kolpea. Ba, dudarik ez dago, hemen kae bateko arraunlari guztiak ez izan bezala harremana zuzena dute eta kontrolpean du orain bigarren txanda hau Plentziako uretan erreferentzia lehen maniobran Arkotek markaturikoa da, 5 minutu eta 2 segundo. Ikusiko dugu non ditugun orain bigarren txandako ontziak. Hortik bera, Garbi Orio, 4 eta 57. Donostiarrak 3 segundora, Deustu 5 eta Hondarribi 6. Maniobra ostean ere Orio Garbi aurretik. 3 segundo baino gehiago izan daitezkela ere iruditu zait irudiak aztertuta. GPS-aren datua une honetan falta da, baina berehala izango dugu 4 segundo. Oriok Donostiarrari, hori da GPS-ak orain adierazten diguna. Orio buruan, Donostiarra 4 segundora, Deustu eta Hondarribia 8 segundora, ongi irten dira maniobratik Horiak baserri. Bai, Horiak bate arazorik gabe egin dute ziaboga lan hori, eta nik pixka aipatuko nuke bigarren kaletikan Deustok, oso ziaboga polite mandu, laugarrenetik Donostiarra zertxo bat aurretik ateratzea lortu du, baino Deusto bigarren kale horretatik eta lehenengo ziaboga horretan oso lan txukune eginda hurbiltzea lortu du, ez? Hor da, Oriotarren trainerua, eta hemen zailkapena denbora kontutan hartuta, bi txandetakoak jakina horrela genuke, Orio B, gero Donostiarra, Deustu, Hondarribi B, Arkotek etxo Trintxerpe eta Busturialdea. Aurrera Juan Alegorburu. Borja Rodrigo gurekin, Deustuako ordezkaria. Bueno, Borja, objetivo más que cumplido, ¿no? Los miedos del recién ascendido quedaron muy atrás. Estáis bien asentados en la segunda tanda. Sí, para nosotros es una temporada bastante satisfactoria. Como comentas, el objetivo inicial de la misma era mantener la categoría y desde un primer momento conseguimos asentarnos en la segunda tanda. O sea que por nuestra parte, inicialmente, desde luego que estamos muy contentos. Y ese será el objetivo en un futuro también, seguir creciendo, ¿no? Que la tomatera pueda estar ahí, al menos en esta liga bien asentada y bueno, quién sabe.
Hombre, desde luego que ahora estamos en una situación en la cual estamos en la segunda tanda, como te comentaba, con aspiraciones a cualquier cosa. Si un día se da las circunstancias y podemos tener una alegría en esa tanda, pues desde luego. Luego ya lo que es el proyecto deportivo ya veremos a ver cómo transcurre el tiempo en esta categoría, que como ya estáis viendo hay una igualdad muy parecida. Muy bien, suerte, muchas gracias. Vale, gracias. Hor dira beraz Bilbotarrak eta Orio errenta zabaltzen ari da 6 segundo Oriok Donostiari, Hondarribia 11 segundora deustu ere bai. Oriotarrak nagusi ditugu baserri eta haizeak tarteka indarrez jotzen du, 16 kilometrokoa izan da boladari handiena. Bataz bestekoa txanda honetan 6 kilometrokoa, aurreko txanda lehen txandan 8 kilometro orduko, bada hor diferentziatxo bat, eta garbi dator Orio aurretik. Bai, ziabogori lortu du aurrena egitea Donostiarrarekiko 3 segundoko abantailarekin, eta bigarren luze honetan haize pixka bat alde dutela, nik uste dute estropada apurtzen ari dela, oso ongia da arraunean Orioko taldea, eta horren eraginez tartea gero eta gero haundiagoa, poliki hemen golpetik ezin dira tarteak haundiak atera, baino poliki lanean nahi dien neurrian segundo bat, bi poliki ikusten da lasai, txanda hau irabazia daukate, baino jokatzea dagoen txandari begira eta denbora honena egitea hemen dibukaera arte alakin osoa nahiko die lanean. Hemen dira Oriotarrak, Ostolazaren agindutara. Arranca berriz. Adapika zuia. Komodo, komodo. Mundial ziegeta. Ekipo, 7 Donostiai. Honekin beste bat. Hartu haure. Bat. Bi. Arranka. Eaman. Goxo, Ostolaza, mutilak animatuz. 7-8 segundo hor dago baitartea. Deustu 13, Hondarribia 14. Eta 37 paladan eta zuk aipatu bezala, mutilak animatuz, baina urduritasuna sartu gabe, lasai hitzein eta hori, pixka bat taldeari lasaitasun ematen, eta orain arte egiten arian lan hau ondo ari dela, eta pixka bat alde horretatik indarrak laguntzen, Ongiari dira Oriotarrak, 10 segundoko tartea orain, poliki segunduak hor sartzen ari dira. Donostiarrak bigarren kaletik hortxeko gogoratu zelkapenean, Donostiako trainerua 5. dugula 76 punturekin, Orio B jarraian 67rekin. Ordira San Nikolas ontzikoak, berehala lan erditan. Arkotek lehen txandako irabazleak 10 minutu eta 18 segundoko denbora markatu du hor. Eta hor doaz Oriotarrak orain. Garbi, kronoa hobetuko dute, erraz gainera. 10-0 post. Orain datorre Donostiarra trainerua. Antxe, 4. kaletik. 12 segundoko atzerapena. Eusturentzat 15 segundoko atzerapena. Eta orain maniobra Hondarribiak egindu ia 20 segundora. Eta bitxandetako denbora kontutan hartuta, Oriorentzate 10-0 lau, denbora Donostiarrarentzat 10-6. Arkote izango litzateke behin-behineko zelkapen horretan 3. 10 minutu eta 17 segundorekin. Gero Deustu, Getxo, Hondarribi, Busturi aldea eta Trintxerpe. Eta maniobra ostean, Orio egurrean da oraindik. Oriok Donostiarrari 14 segundu, Deustu 17, Hondarribia 22, okerrik espada txanda honetako irabazlea erabakita dago, baina bigarren posturako badirudi Donostiarrak lanak izango dituela, baserri. Bai, hor 4. kaletikan Donostiarrak balanean ari da, poliki eta ikusten da, bigarren kale horretatik Deustu hurbiltzen ari zaiola, eta pixka bat mantendu egiten dela hori, hemen ikusten da 3 segundo diferentzia elkarren artean, eta pixka bat hori dela orain arteko lanan ondorioa, hori, nahi eta ezin hori, Deustu eusten, eta ikusten da horre 3. kale horretatik Hondarribi poliki